Minutu bat beharko da. Minutuan luze egiten ari zait. Oso luze. Normalean ez du hainbeste tardatzen, naiz eta minutu bat beharko dela esan. Aspertzen hasita nago. Aski da. Venga. Ez dakit zeratik oso geldo dihua gaur. Tamaina alda daiteke. Kokapenan zaiteke. Bale, bai, baina. Orain hemen. Control V. Eta Connect with Code. Orain kargatzen ari da, ikusten duzu atzekoa nola hasi den kargatzen, naiz eta hemen ez den ez der ikusten. Eta hau betetzen denean, orain ja, hasi beharko litzateke gure... Bale, orain montxe hortan, hau honela daukagu, bale? Bale, nik ematen dio denean esaldia, jarri beharko lidake hemen esaldi bat, dauzkadan guztietakoa, eta hemen hasi, hau, bihurtu beharko litzateke, urrengoa. Bale, hartu dit, zenbakia esaldi hartu beharrean. Zerbait gaizki egin dut, bale. Ea, kenduko naiz hemendik, joango naiz ona, eta esaldiaken gorde dizkit, zergaitik gorde dizkit zenbakiak esaldiaken, bigarrena, ez dut ulertzen. A ber, egingo dugu gauza bat. Hau bikoiztuko dut. Eta hemen egiten duenean, ikusiko dugu, a ber, zer kopiatu duen. Taula, idazteko esango diot, esaldia jartzen duen lekuan. Bale? Eta ea zer egiten duen. Bueno, orain berriz ere honakoaz, atzera emango diogu. Eta indikatiboan orain aldi ematen dio denean. Bale, ondo dago. Bale, lehenengoa zenbakia da, bigarrena esaldia da, eta hirugarrena, baina bat bakarrik kopiatu du. Zergaitik bat bakarrik, taulak dena kopiatu beharko luke. Pixka bat begiratuko dut eta esango dizu zer dagoen gaizki, bale? Oain xenator, konturatu naiz. Hemen gaizki egin dut hau, bale? Ze hau ez da honela. Lehenengo elementua izan behar da, baina hemen egin behar dudana da, hemen, esan behar dudana da, seleccionar elemento de la lista, eta hemen jarri behar diot, tomar elemento. Honela egin behar dut. Bi hau kanpora, ze gordetzen ari nintzen bat zenbakietan, bi bat esaldietan eta hiru bat erantzunetan, orduan beti agertzen zen gauza berdina. Bale, orduan, egin behar duzuena da, honela, bale, nik egin dudan bezala. Seleccionar elemento de la lista, tomar elemento hori lortzeko, hemen bi atzmarrik itxoin egiten duzu pixka bat, eta gartzen da, eta hortik hartzen duzu elemento, bale? Eta jartzen duzu hemen. Bat hau, bi bihurtuko dugu, bi hau bota egingo dugu, hiru ere bai, eta errazagoa da zenbaki aldatzea, eta orain, duplikar. Bale, gauzak aldatzen dituzuenean eta lodiago gelditzen direnean gogoratu beste gauza jeistea, ze bestela batzu bezean gainean gelditzen dira, eta gero ez dago inor lortuko duenik. Bale, hau kendu egingo dut, sorte pixkatekin ez dut beharko. Bale, eta joango naiz berriz ere, gure simuladorera. Eta joango naiz atzera, eta emango diot indikatiboan orain aldia. Eta orain hasi ematen dio danean. Txatxan! Bale, zer entregatu behar duzue Classroomean? Classroomean entregatu behar duzue, igo behar duzue zuek egindako Excela, bale? Excel, a ber, txinpixkate. Igo behar duzue zuek egindako Excela hau, bale? Bai, hau hartu eta igo, bale?
Classroomera bertara, eta gainera, atera behar duzue, zati honena, honena, hau da, gauzarik zailena egin duguna, hau da, beraz, zati honen, pantaila kada bat, orduan gogoratu, hona zatozte, pantaila argazkia, atera argazkia, egiten aukeratzen duzue nahi duzuen zatia, atera argazkia, eta argazki hori gordetzen duzue, eta igotzen duzue baita ere Classroomera. Bale? Ba, listo, hau izan da gorkoa. Gero arte...